Gobernu Kontseiluak familia ingurunerako zainketarako prestazio ekonomikoaren zenbatekoa handitzea onartu du. Era berean, mendekotasuna duten eta laguntzaile personalak kontratatu nahi dituzten personek jasotzen duten prestazio ekonomikoaren igoera onartzea erabaki du. Igoera 7,5koa izango da, laguntzako sare soziofamiliarreko persona batek emandako arretaren ondoriozko gastuak estaltzeko gehieneko zenbatekoetan. Halaber, ontzat eman du mendekotasuna duten eta laguntzaile personalak kontratatzen dituzten personek jasotzen duten laguntzaren gehieneko zenbatekoa 7,6 handitzea. Bestalde, Kontseiluak Arabako hainbat errepidetako errodarua geruza birgaitzeko eta berritzeko kontratuaren esleipena onartu du, 2,6 milioi euroko zenbatekoarekin eta 5 hilabeteko egikaritze epearekin. Aldi berean, Arabako Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Gasteizko Udalaren arteko lankidetza hitzarmena berresteko foru arauaren proiektua onartu du Foru Gobernuaren Kontseiluak Arabako mugikortasun agintaritzari jarraipena emateko eta horrela lankidetza organo hori eratzeko helburuarekin lanean jarraitzeko. Foru arauraren proiektu hori Arabako Batzar Nagusietan izapidetuko da. Eta azkenik, Kontseiluak Arabako Kirol Federazioentzako dirulaguntzen deialdea onartu du aurreko ekitaldian baino 75.000 euro gehiagorekin.